Jaki aldetikan, ze jan mota itezen ditunan? Bueno, bira, hasiera batean egia esan, hori izan zan pixkat, zaila itezitzaidan, hemen hain ondo jatea ohituta gaude, da, han iritsi da, hango janaria, pixkat basikoa bezala da. Eta gero dago asko, janari internazionala, eta ni ara jun baino lehenu egia esan eneon ohituta kanpoko janaria jatea, da han ikasi nun. Da oain egia esan, asko gustatzen zait. Oain ja, komida tailandesa, vietnamita, japonesa. Gero zure mutiran etxian ebai ze jatezan, etxeko janaria nolakoa zan. Ni goratzen naiz, brasileña batekin eta lituano batekin geunden familia batian, behaiez eskain iruzeme alaba, eta iruzeme alaba, ja etxetikan atea zian, eta hori namazio noituta, baiten beti, aragi pusketa ondilak labian, gero oiaskua labian, gero gauzaldan nahi tezitun, eta zuk esatezun baino, bertako gizonak gauero entrekota jatezun. Hori oso tipikoa da. Bai. Gauero, aragi pusketa ehar bat, eta gero jartze zuen puenteka bat labien inda, kuiakin, patatekin, beste gauza ezberdinekin, lagungarri bezala. Gizonarek barazki gutxi jatzezun, hemen ere mutian fetxian egia esan barazki asko jateitue, da hori, zatezuna, gauetan asko, baina ere mutiak zateit, behaiek askotan txikitan gauetan, hori barazkiak, eta ia egunero aragia. Arraia ez dute hainbeste jaten. Eta gero esatezuna, labian iteituzte asko barazkiak. Bai. Eta... Horritzapen hori da, kalnik. Bai. Gero goizetan gozaltze genuen arrautzak beti. Arrautza frejituak. Arrautza frejituak. Baina olio, kapa fin baten gainean, Nigo batzen lituanuak ite zitula, arrautzak igual jate zitun 4, 5, 6, eta etxeko Andrea beti bronka botate zion. Eta, gero jate zitun, baina... Beak ekartze zituen jateko. Ja. Bira, esan berko banuke, zein da nola janarion, Baskaia, Afaria, Gozaia. Australian oso ona dakatena dia Gozaiak. Zukutezea hor kafe desberdineta, eta Australiar Gozaiak danetikan dao da oso eharrak zatea. Kurrauta egotea. Kurrauta, ez da? Bai. Kuramentuak, egia esan, baskaltzeko eta ez diak gehiagik jaten, baina gozaldu eta afaldu, eta gero baskaldu itegue bakaletikan, da zerbait, eta... Bai. Askotan sandwich bat, edo bai. Adibidez, kanguro jatia normala da. Hemen ez mateun oso zeharraru da eta, baina adibidez, aragitegitan edo supermerkatutan, da beti dao. Eta gaina presio honian. Bai. Kangurua beti dao, da urkitzezu, hori, aragi pikatua bezala, saltxitxak, hamburguesak, danetik. Eta gaina esaten du hori, kanguru aragia, aragetako osasunetakoa dala, ez da? Osasunetakoa, bai, hori da. Gero badaudere gauza berezia jaten dianakan, adibidez, bai, kokodrilua eta iguana eta holako gauzaketare bai jaten dia, ez da? Bai, tokatu zaizu jatia baten bat? Iguana ez, baina bai, kokodrilua behin italiano batian, de hecho, eskatu nituen ravioli batzuk, rellenos de ez dakize eta kokodrilo. Da, eharra zeuden. Bai. Zitnaien janitun eta, bai. Gero etorriziko zinean kiston indarrakin, ez da mandibula indartuta. Arraia aldetikan geho zekaen, kiston arraiak, kiston generua, baina geho da nahi tezuen mostu eta fitxantxi. Eta etzekaen ohitura hori parrilan jateko edo labian dindako arraiak eta holakoak ez. Guk iten genuen guk arrantza eta geho guk prestatzen genuen guretzako. Bai. Hori egia esan faltan botatzet. Eta gero ere baian arrainde egiten da, genero nadakate, baina egia esan geho ez dakatea inbesteko aukera hemen bezala, no? Hemen jutezea supermerkatura, da, eskazu hor ez dakitzen bat arrai aukeratzeko, han pixkat izatea, A, B, edo C, eta... Bai, ala da. Baina, bueno. Eta baina gero arrantzaliak dianak eta gero nik moian egoten izan beti beira berse kartzezun bat ez enbestet kiston arraiak ekartzen. Bai, handiak. Tipo pargo bezalakoak, dentoioietakoak bezala, gero txitxarroan familikoak dianak, baina txitxarroa handiak, kiston arraiak. Badazkau lagun batzuk Thursday Island bizidiala, eta behaiek bakaro, han bizidan jendia batxalupak berditu ez isla bada. Eta bialtze izkigoe argazkiak, eta hori, kiston arraia handiak, kangrejuak, eta bai. Egia.
Bueno, eta orduan zu esan desuna, gero antzaudenian arraiak eta botatitu faltan. Bai. Bueno, gero beti torri izan zea hueltaka. Bai. Ez dakit, zer da jo faltan botatzen desuna antzaudenian, ez dakit. Bira hori, jana botatzet. Bueno, hain egia esan gero eta gutxi jo. Azkenean hemen honea tortzen nahi zenean, eskertzet, no, itxian egon. Baina egia esan gero oitzen nahi izango jan internazionala da, eta, bueno, gero eta gutxi jotatet faltan, baina Eta etxian zer prestatzen dezu, adibidez? Pira, pixka danetikan. Adibidez, azken aldean asko eroste ditut sardinak, saltzeitute kongelauta daude, baina, bueno, desente harra daude. Tamaino errakin gaina, ondixamarrak izaten dira, no? Ondia da, asko jate ditugu sardinak, tomatia botatzet faltan, hori bai. Bai, tomate hola ensalada bat, bai, zehango tomatia, ez dut aurkitu gaingo zain, hemen udaran dakaun tomatia, ez dezu aurkitzen. Iaman ibiako zu teknika arrea tomatia. Bai, nire mutilak nahi du azillak eraman ara. Azillak eraman. Baina han pixkat estriktua dira da, ez dakit, lagako iguen, sartzia. Eskutuan sartu biharko Bai. Eta, bueno, gero ensalada, asko itetere ze aurreko udaran, amaketxian asko itezun, ensalada, txipiroia eta gambakin, hola letxuga base harbatekin, da hori ere asko iten deu. Da gero, oiazkua, batzutan, oain dela gutxite, barrun batzuk erosin ditu nor online denda batean, eta ingen ditu, nodolki pixka batekin, ez du hemen bezala zaporia, ez da iguala, baina, bueno. Baina, baleko. Bai.